Euskaraz bizi denari egiten bazaio galde plazara ezin da urte ez da ziur ez da bare ez udalez ospitale ikastetxera ez dare ah! ere jartzen gaituzte privilegiatuen pare euskara hitz egitea justizia egiten gaude herri bat gura baitugu herritar zapaldu gabe Euskaraz izan nahi dugu eskubide denen jabe azaroak lauan bilbora bizitza ororen alde